Zaintza sistema publiko eta komunitarioaren aldarrikapenarekin bat eginez, labek privatizatuta dauden zaintza sektoren publifikazioaren aldeko borrokan sakontzeko, sektore hauen negoziazio kolektiboak baliatuko ditu ekiparazio prozesuak sustatzeko. Urte bukaeran, Arabako gizarte esku hartzeko laugarren hitzarmenaren eta aniztasun funtzionaleko sektore bigarrenaren negoziazioak hasiko dira, eta labek Arabako gofeko baldintzekin ekiparazioa aldarrikatuko du bi mahai negoziatzaileetan. Privatizatuak dauden zaintza sektoreetako prekarizazioari aurre egiteko, ezinbestean ikusten dugu ekiparazio proposamen sindikal eta politikoa mahai gainean jartzea. Labek privatizatutako zaintza langileak langile publikoak direla aldarrikatzen du, eta ezinbestean publiko eta pribatuen arteko arrakala sakonak gainditzeko apustua egiten dugu. Araban irekitzen diren privatizatutako zaintza sektore hauetako negoziazio prozesuetan soldata eta lanaldiaren ekiparazioa izango da laben proposamenaren oinarria. Lan berdinagatik, lan baldintza ezberdinak izatea administrazio publikoen errua da. Aldundiek, udalek zein Eusko Jaurlaritzak politika privatizatzaileak burutzen dituzte. EAJaren eredu neoliberala da hortaz, zaintza sektoreko langileen miseriaren erantzule. Horregatik, lan baldintzen arrakala gutxitzeko eta lan baldintzak berdintzeko Arabako Aldundia interpelatzen dugu. Foru erakundea aparatu burokratiko administratibo soila edo zerbitzu pribatuen kontratista soil bat bihurtzeko asmoan dago. Alde batetik, plaza eta zaintza zerbitzu gehiago sortu arren, horien kudeak eta hirugarrenei lagatzen zaie, etekin ekonomikoak handitzea helburu duten enpresei. Administrazioek pertsonen zaintzarekin duten erantzunkizuna alboratuta. Bestalde, ez dira aintzat hartzen egoitza arretako eta eguneko arretako foru zerbitzuak. Ahaztu egiten dira zuzeneko arreta profesionalak eta jasatzen dugun lan gainkarga. Zaintza lanen negozioarekin bukatzeko eta Arabako Aldundiak egoera honetan duen ardura bere gain hartzea exigitzeko batu gara gofeko, esku hartze sozialeko eta aniztasun funtzionaleko labeko ordezkariak. Zaintza sistema publikoa indartzeko eman behar dituzten pausuak eta konpromisuak adierazi dezatela. Publikoa dena zainduz eta indartuz eta privatizatutako langileekin ekiparaziorako konpromisua hartu dezatela. Zaintza